Txaldeon guztioi. Itzaldia erderaz izango da, baina, euskeraz egingo ditut lehenengo hitzak. Alejandro Elizalderen heriotzaren 75. urteurrena bete zen joan den azaroaren 23an. Etzen heriotza normal bat izen, etzen gaixorik hiltzen, baino etzen gaixotasunaren ondorioz hil. Nazien esterminio programaren ondorioz hiltzen. Denok pentsatzen dugu gerra 45ean bukatu zela eta balaxe bukatu zen, baina nazien esterminio programak hurrengo urteetan jarraipena izan zuen, eta Alejandro izan zen biktima horietako bat. 46an hiltzen, bertan zelai hauetan jasan zituen tratu txar eta bizitza gogor muturrekoaren ondorioz. Alejandro etzekien ezer Alemaniari buruz, etzekien ez zuen ezagutzen Alemaniako kultura, ez hizkuntza. Politika ere jakingo zuen Hitler eta nortzen, baina gutxi gehiago. Eta hala eta guztiz ere, naziek eraman zuten konzentrazio zelaietara hiltzeko asmoz. Eta gainera kontutan izan behar dugu, garai harretan Alejandro Donibanen bizi zela, eta Donibanetik konzentrazio zelaietara, Melk eta Ebensen egon zen, Mathausenik pasata gero, bertara iristeko 3-4 eguneko tren bidaia behartzela, zegoen hemen ondoan. Orduan, horrelako lan hartu zuten, bera bezalako gizona hiltzeko. Pixka bat gaur hori zergatik egin zuten argitzen saiatuko gara. Gainera irudipena daukat Alejandro Elizalde badakizue Elizondotarra zela, baina irudipena daukat herrian ez duzuela sobera ezagutzen norden. EAJ-ko kide ere bazen, baina EAJ-aren historian ere ez dauka leku nabarmenik. Nafarroako historian ere ez da bat ere ezaguna. Eta, gero Elizalde familiak erakutsiko digun bezala, hemen daude, Estatu Batuetako lehendakariak eta Erresuma Batuko erregeak emandako dominak. Eta, Euskal Herrian zenbat pertsonak eduki ditzaketen horrelako dominak eta Churchillen eskutik bat. Orduan, zerbaitegatik eman zioten Alejandrori hau ez. Orduan, hitzaldi honen bidez, ahaleginduko gara pixka bat, memoriaren bazterretan edo ilunean geratu den pertsona hau pixka bat nortzen argitzen. Eta kuriosoa da, baina ondo ikertutako pertsona da. Hemen portadan ikusten duzuen irudi hau, hementxe dago, liburua, Juan Carlos Jiménez de Aberasturiren Camino a la Libertad liburua, eta bertan ageri da Alejandroren bizitza. Ondo aztertutako pertsona bat da. Orduan, kuriosoa da, ongi ezagutzen den biografia bat dela, baina ez ezaguna edo zera. Orduan, ordubeteko hitzaldi bat edo saiatuko naiz egiten, eta bi zati izango ditu. Zerak Iñakik adierazi duen bezala, liburuxka hau atera dute beraiek gaurko, eta hementxe duzue Alejandroren bizitza xetasunez idatzirik. Orduan, gaurko hitzaldiari buruz pixka bat hausnartu nuenean, pentsatu nuen agian etzela egokia bizitza horrela liburuzkan dagona errepikatzea ahoz.
Orduan beste zerbait ere bilatu nahi izan dut, edo itzaldia beste zerbait izan adin, ze gainera hemen xetasun oso duzue zera bizitza. Orduan, pentsatu dudana, momentu honetan, konzentrazio zelaietan egondako Hego Euskal Herritarrei buruzko tesia egiten ari naiz, eta egingo dut horrelako ikuspegi orokor bat Hego Euskal Herritarrak nola eraman zituzten konzentrazio zelaietara, eta ondoren Alejandroren bizitzaren laburpen bat. Aleginduko naiz, ikuspegi orokor horretan, hemen inguruko deportatuak eta aipatzen, eta hori, ordu betean edo, gain hitzen ez nuke nahi gehiago luzatu. Bioar, nik deportatuei buruz hitz egingo dut. Deportatuak, zuek hiztegian begiratzen baldin baduzue, deportatu hitzak bai esan nahi du norabait bere borondatearen kontra edo eramandako pertsona dela, baina Europan hori esan dezagun hemen hori hala dela eta Espainian, baina Europan beste esan nahi bat du. Bigarren Mundu Gerra ondoren deportazio hitzak ez du bidaia bera edo bidaia behartu hori esan nahi, baizik eta konzentrazio zelaietan bizi izan zuten esperientzia, eta orduan esan nahi aldatu zaio eta orain Europan deportatua dira konzentrazio zelaietan egon zirenak. Orduan deportatu buruz jardungo dut eta badakizue zertaz ari naizen. Konzentrazio zelaietan egondako pertsonei buruz. Eta, beste ñabardura bat, nik Hego Euskal Herritarrei buruzko zera egiten dut, tesia eta aztertzen ditut tartean naparrak. Arrazoi simple bategatik, bere momentuan iparraldeko deportatuek jaso zuten, merezi zuten omenaldia, eta haiek ez dute hemengoei falta izan zaien erreparazioa edo errekonozimendu hori. Si nos enseñáis las medallas que le concedieron el gobierno británico y el Bai, zue urrintikak ikusi, hauen dira, lehenik eta bain eskertu nahi dut Jaime Arana Fundazio eta Grupo Etxea eta txauna egindako jardunaldi honegatik, eta eskertu ere zuei etortxagatik eta entzuteagatik. Hemen gaur tokatu zaigu guri eta gure eta utzi ere bizia entzutea, bine hemen ere badire bertze batzuk ere berekin eta bere kuadrilakin ibili zirenak, ez? Hemen badugu Miurako familiakuk ere komertsarean egondu zirenak. Orduan, alde horretikan, ata utzi bezala, etxaunek errandun bezala, bada hainbertze jende, hainbertze egin zutela eta hori ezin dugu atzendu. Eta hori jakin behar dugu beti, hor bizi eman zutela, einalak egin zituztela, eta guanikan ikusten dugu Europan eta inbertzelekutan eta munduan horrelako egoerak, ez? Eta hori bai ezin dugula permititio eta utzi. Isabelek esan duen bezala, konturatzen naiz, ikertzen ari naizen enean eta konturatu naiz, deportatuen familiena dela erabat ahaztuta dagoen gaia. Beti hitz egiten dugu deportatuen buruz eta zer bizi izan zuten, baina izugarria izan zen etxera itzuli zirenean eta beraien emazteek sufritu behar izan zutena eta askotan seme alabai. Izugarrizko tara mentalakin eta gaixotasun fisikoekin heldu ziren eta askotan gainera erbestean, Frantzian eta berregin behar izan zuten beraien bizitza. Eta oso ondo induzun apuntea, ze erabat ahaztuta dagoen gaia da. Biktima guzti hauen senitartekoena. Ez, esaten inoian bate galdera eman badauko egiteko,
Si alguien tiene alguna pregunta que hacer... Nik eskertu eta galdera bat. Eta lehenik eta behin eskertzea bai, zeratik honetaz hain gutxi badakigu, nik jarraitzen zaituztet, zuri, Josu Txeka, Leire Arreta, eta interesa horretatik gure momentuan nirekin harrematan jarria nire harrera agerritzen zaitu. Baina nik gure jakin genuen ere aitatxik nola matau zen azaldu zen Gursetik, konbatiente izan da, Gursetik eraman zuten Maginotera, eta alemanak, kaso. Pero bueno, asunto partikularra ez da hemen jende asko gala, gaur ez da tokatzen. Baina asuntoa da, eskertu nahi dela, zeratik oso gutxi badakigu honetaz, eta txiripaz jakin nuen nire kasuan. Josu Txokaren Gurs liburua irakurrita, hor azaltzen da aitona, aitatzi. Eta Lucio Zubillaga Etxarro. Nafarra Euskalduna. Eta, bueno, nik Josu Txokari dokumentu batzuk ematxetan. Baina, esalia detena edozen kasuan da, eskertzeko dela, eta Sabino Aranak fundazioak egiten lanera honetan, ikarra gustatzen zait, egiten nahi dena, jarraitu dut, eta animatuko nuke horrela jarraitzea, horrelako gauzakin, gana jarraitu zaitzen zaitut, eta edozen kasuan esan dutena da nik ere aitona, zabatu zen, gero Franco baino lehenago hil zen, bueltatu zen azkenean, baina berak beti izaten zuen alemanak oso gaizki, baina frantsesak ia eudek bezain gaizki portatu zen eudekin. Burzen basakeriak egin zituzten, Euskal Herritik hain gertu zauden leku horretan.